Altzaporru da dantzalakona. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Baga, biga, iga, laga, boga, sega, zai, zoi, berde, arma, tiropun! Gerrena plat, olio, sopa, kikili, salda, urruk! Badakizue nor naizen? Martxelina sorgina naiz. Kantatzea eta bihurrikeriak egitea gustatzen zait. Ezagutzen dut abesti bat denon artean abestuko dugu, bai? Entzun. Martxelina sorgina, sudur luze eta fina. Martxelina sorgina, sudur luze eta fina. Martxelina sorgina, sudur luze eta fina. Tea denok! Martxelina sorgina, sudur luze eta fina. Hei, osondo! Hementxe, 8 zapaburu, 4 sugandila. 2 musker eta kanela jarri ditut. Oso erretza, hemen sartu dutena, nahastu, eta prest. Zugarramurdiko sorginen formula da, ukendu magikoa. Altzaporruko lagunak sorgintzeko erabiliko dut, bai? Bihurrikeriak egingo ditugu eta parrasko egingo deu denon artean, bale? Nahi duzue nire boterea ikusi? Ilargiaren dirririra. Oso pasako dugu, bai? Bai! Martxelina sorgina, sudur luze eta fina. Martxelina sorgina, sudur luze eta fina. Kaixo lagunok! Ongi etorri Altzaporrura! Txirrimirri eta txiribitonen gorabera divertigarriak ezagutuko dituzu, Magia, fantasia... Aizue, baina aztoratuta somatzen zaituztet. Hemen zerbait gertatu da ezta? Seguru, txirrimirri eta txiribiton gu baino lehen etorri direla, ez aldala? Tira, ez dut ezer ulertzen, ze gertatu da orduan? Zer esan dute iziar, sorgina? Tira, lasaitu lurrupin, tira, esan ozenkiago ze gertatu den. Entzun duzu iziar, sorgina etorri dela. Baina zugarramurdiko sorgina bada, ez da arriskutsua? Txantxa gutxiago, 5 axola, zugarramurdikoa, la Bilbokoa den. Ni banoa hemendik iziar, gero arte, ni banoa. Ai, lurrupin, hain handikotea eta hain beldurtia. Elefante xaguekin gertatzen zaian bezalaxe? Honi berdina gertatzen zaio, edo zen txikikeriarekin beldurtzen da. Lagunak, baina ona ongi pasatzera etorri gara, ez da? Eta okerrez banago zuek 3 lagun berez ikusi nahi dituzue. Eta beraien doinuekin ipurdiak eta hankak mogitzeko gogoz altza duete, Dei diezaiegun ozenki orduan, txirri, mirri eta txiribitoni. Kaixo, aur gazte eta ezain gazte. Argi, zenbat aurtxo,
Eta gainera, gehienak gurasorik gabe, ederki, hor lau eto pasako dugu, Plasta batzuk izaten direlako gurasoak, Eta kaixo Ixiar. Gure inspirazio iturri amai gabea, gure lagun pare gabea, gure konseilari fina, neska polit lerden lilura garria. Mi esker, txirri. Baina zeabil, txirri, mesedez. Zer, automobileko gitzak eskatu berrizkio gero, edo marrubizko pastel goxo bat prestatzea, edo moko zuria alakoa. Nirri, txirbiton, nire jario dotoreak txundituta utzi zaituztete, eta noski, inbiriak amorratuta zaudete, ezta? Ez ba, nik Ixiarri ez diote zer eskatu nahi. Bestaldera, gaur eskaini nahi diot. Eskaini? Bai, ez alda Ixiar gure lagunik onena? Ba, garaia da guk berari opari bat egiteko bat, Hori, xopari da. Gona gorri kuadrotako ortero jotako bat. Edo eguzki betaurrekoak, edo bizar postizoa, seguru. Mirrita txiribiton, zer da guk benetan ondo baino hobeto egiten duguna? Guk ondo baino hobeto egiten duguna? Adarra jo. Ez. Opari egingo diguna gaur kantu bat izango da. Kantu zoragarri bat. Zer iruditzen Ixiar? Oparirik ederrena horixe eta ziur naiz aur guztiak bihotzez eskertuko dutela. Hori bestek espada, eintadeko printzesa zuk eskatu, eta guk obeditu. Txiribiton, prest? Tira ba, aurrera mutilak, kantuan! Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita murrita. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Con la bichola no lo purrica la momo shaca la camera tuta poco robucha cha. Con la bichola no lo purrica la momo shaca la camera tuta poco robucha. Con la michola no lo purrica la mumu shaca la camera tuta cucurucusha sha. Con la michola no lo purrica la mumu shaca la camera tuta cucurucusha. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Entzuna duzu, Ontza izango da hori? Ontza? Ululua egiten duena, ontza izaten da, bai. Arrantza astuak egiten du, baina ululua, ontza egiten du.
ume koskor txiki hori? Nortzera? Umea, ni ume koskorra? Eso, mesedez, Ni morrosko izugarria naiz, Egundoko atletan, Sekulako mutil posketa txekorra, izu. Ikusten dut bai. Katxon debes, Tasun hor zara, Andone izpuru. Gogoratzen duzue abestia? Martxelina sorgina, sudur luze eta fina. Martxelina sorgina, sudur luze eta fina. Sorgina zera zu? Bai. Zu sorgina bat zara, ni zere zengo naiz, Olio makileen urren garbitzailea. Ilargiaren diztira! Mirri, barregarria zara? Benitako sorgina! Altzapurru baino askoz ere divertigarriagoa. Nola esan duzu? Altzapurru baino askoz ere divertigarriagoa zarela. Altzapurru? Bai. Altzapurru esan duzu? Zer datu zaio altzapurruri? Ba, hor kanpoan dagoen rulotean ezagutu dut. Rulotean? Bai? Ai, ama, elbi pampiñak. Ai, zue markatu baina alde egin behar dut, ikusi behar dut. Petardina sorgina honen blako triskantza egin duen gure rulotean, Gero arte! Nolako beldurra hartu duen, ezta? Ez usteko galanta egingo diot, broma izugarri bat. Ikusi nahi duzu, Ilargiaren dirdira. Elbi, balda inoretxean. Belas, mirri. Lasai, ekaitza berehala baretuko du. Lasai. Eta nera, iluntasuna espadu gustuko, Gustuko egon baiz, pizakargia gizona, pizakargia, horixe, Kuste? Argi! Berrixe, Elbik, ez dikzea? Argiaren fatura ordaindu? Hop. Elbi, horren bai batxaude, atera zaitez, korrika batean, Bizkor! Nahi hau, mantxo, atera poliki niri susturik ez emateko, Iluntasuna, Elbik, sikiera, eskualgirik balu, izango aldu non baiten, eskualgirik, Kaixo, zizi, hemen adintzen bilatzen, baldakizu, Elbik eskuargirik baute duen. Zozo! Zuni detzat, zuizi, besterik esaten ez da gentxori inoso bat besterik esada, Zozo! Dea noiz ikasten duzun, bai esaten. Bal. Stop. Zer esan duzu politorreek? Bal. Eta noiz ikasi duzuzuk bai esaten. Bal. Ai. Egoera lasaiago batean hau litzateke. Garri esango. Ai. Ake baniz, neria izango zen. Ake banizki. Merri, une honetarako txalduk kantoa proposagorik ezautzen. Bal. Zuixo! Ta eskar pentsatzen hasi, hopelaz. Gozea ari zaitxartzen, gozea ikaragarria gainera.
Irintasun honetan, gainera. Ez da baterik ikusten. Elbiki izan beharko luke ba, non baiten oskailu bat. Hai? Ja, lagundu idazu. Ja, oskailuan ondu ben. Oi. Txibiton? Txibiton, ni alaiz? Horren nabil? Txibiton? Txibiton? Esaidak zerbait, ibaldin baiz. Jo, pelas medesari esaten txibitonek ez dikitza egiten, txibitonek turuta irabiltzen dik. Ai, txibiton metxedez? Agertu, txibiton. Ogitarteko erraldo ja prestatuko diat, txibiton. Txibiton? Txibiton? Ire xabel xamur hori ez diat. Ukitzea lortzen. Txibiton, baina non abil. Ai, brota txorrituta dago! Mano hemendiga! Bal, bal. Lurrupin, zatoz motel, hemen ez dago sorginik eta... Seguru, zorgina hor baldin badago, Groenlandiara joango naiz, Edo agian Alaskara eskimalen gana. Lurrupin, zatoz ona, hemen ez dago sorginik. Eta gainera, baldin eta bazatoz, istorio berezi bat kontatuko dizut. Zer da historio hori? Machu Picchun bizi diren aztiei buruzko istorio bat. Aztiak? Baina, hoiek zorginen lenguzuak dirata. Ni, banoa, Bilbotik Murtziara edo, hobe, Patagoniara. Batxan, Patagoniatik oso gertu dago. Peruko Machu Picchu nahi zuzen ere. Eta bertako aztiek buztinekin egiten zuten magiari buruz hitz egingo digu bideokonferentziaz. Eta hango aztiak onak dira? Txintxoak, formalak? Txanen lagunak badira, seguru. Ez dakit isiar, baina ni ez nago hain ziur. Tira, Lurrupin, ikusi eta entzun, eta ia bengoz beldurrak usatzen dituzun. Isi, baina ez zaite sinora joan, Ixo. Buah, benetan itzela, Hau da parajea, hau. Aintzinako zibilizazioek horrelako jauregiak erakitzen zituzten, bai, baino nola? Nola ego mendi puntxara horrelako harripuskak? Bertako magoek sekretutxoa esan diate. Baina hitza dio bezala sekretutxoa da, eta sekretutxoak ezin ditugu azaldu. Azaldu ez, baino agian pista txiki bat eman, bai. Beitu, bustin magikotaz baliatzen zian. Bertako bustina magikoa baita. Bai, bereiek arratu egin. Erdin zulotxoa, eta honi deitzen zioten, begi magikoa. Zulo honetan, bai espazioa eta denboa, ez dira existitzen. Eta hain zuzen ere, gaurko jokua hortaz oinarritzen da. Alegia, betxu, Atetxo atartzen dugu eta aurrek aldean jarri. Bigarren hartuz eta bestein ingo dugu. Aurretik eta atzetik. Eta orain, bitu, boligrafo hartu eta alde batetik bestea zeharkatuko dugu. Betxu, Adi. Xop! Ikustela da. Adi. Boligrafarekin bustina zeharkatu du. Ikusten da, babitu, Barru, espazio eta denboa ez da existitzen. 1, 2, eta 3. Juhu! Atzeko atetxoa? Baitere. Lagunak, begi magikoa. Jehe! Jontxo. Itxoin pixkat. Oain aurreko tapa jarri, atzekoa jarri, eta boligrafo atera. Lagunok, Machu Picchuko begi magikoa. Badakizute, urrengo astean berta dengo naiz,
Itxoin, Urrengo arte, agur! Sasi guztien gainetik, eta laino guztien azpitik, erratz magikoarekin, mundu guztiko barzter guztiak zeharkatuko ditu. Ez alduzue nire abestia abestu nahi? Martxelina sorgina, sudur luze eta fina. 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 Ea denok. Martxelina sorgina, sudur luze eta fina. Itzelio! Berriz ere magia egingo dute? Jargiaren dirdira. Agur. Zer usaina dagoen hemen? Entzun alduzue, dinbi dama tankerako zarata bat? Zer gertatu da ba? Biziar, ez zaitez berriro sorginkeria kontuekin, hasi nervioa jota nago eta. Lurrupin estresatuta bizitzea ez da gauza ona, lasaitu beharko zenuke, Eta, zer egin behar dugu orduan ba? Ba, lasaitzeko pilota jaurtikitzea ona omen da. Eta, nori botako dizkiogu pilotak, txiribitoni? Ez, ezagutzen dut kuadrilla bat hemen ingurukoa pote jaurtiketan trebea dana eta pilota jaurtikitzen oso ona. Beraiei dei egin diezaiokegu eta jolas antolatu? Ba, primeran, ertor daitezela, erratz gainean ez datozen bitartean. Datozela bat, jolaskideak! Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri laukote. Ezagutu ditzagun gure lagun hauek. Kaixo, arratsaldeon. Zure izena? Ainhoa. Ainhoa, eta zure ondoan dagoen emakume dotore honena? Ima. Ima. Ta zuek nondik etorri zarete? Bilbotik. Bilbokoak bertakoak zarete, hiri handi eta dotore honetakoak. Eta zuek esan dedan bezala pilotakin jolasten baldakizue? Bai. Ta ondo o erdizka o makaltxamar? Bueno. Bazpare aurretik ez esatea hobe, ezta? Bai. Bueno, batxala ondi bat dikote honetzat, eta ongi etorri. Eta ia, nire ondoan ditudan beste neska polit bi hauek, hauek nortzu diren? Maitane eta Mari Carmen. Maitane eta Mari Carmen, eta zuen nongoa zarete, Maitane? Bilbokoak. Bilbokoak, eta prest zaude pilotak botatzeko? Bai. Bai, ondo bazkaldu dezu? Bai. Orduan gogor, ez da, indarrez? Bai. Bai, baiziarrek nahi duenean? Bueno, zuek jolasean. txalo egiteko prestaltza dute? Bagoazen jolasera! Bazen jolasera. Bueno, beti hasi hoi garen legez, gaurkoan ere abikote hasiko da jolasean, eta tira prest zaude, bai? Ba, nahi duzunean ekin lanari eta zuek animatu gure lagunak. Ia aurrera! Haupa, oso ondo! Oso ondo! Hiru eroritia! Lau, bost! Bost! Nik pilota kontatuko ditut, bost pilota doaz. 6 pote, 2, lau, 6, zazpi pote! Zazpi pote! Oso ondo! Ba, nahi zuen baino. Behatzi pilota. Ai! 10garrena. Ima indartsuago bota behar duzu pixkoa, tal baduzu. Pizkatxo bat, bai, pizkatxo bat indartsuago. 11garrena. Oso ondo! Hori erori azan baino. Epa, iepa, oso ondo! Bukatu dira pilotak. Txalo beba! Eta zente geratu dira 6 potetxo. Tira balenda biziko bikotek egin du bere lana, bigarrenaren txanda. Prest zaudete?
Ba, nahi duzunean, aurrera. Tia, Maitane. Apa, oso ondo, bi erori dira. Mari Carmen ere dotore, Bost, 6 zazpi. Ze ondo. Bueno, baina zer da. 6, 8, 10 erori dira. Hauek entrenatu dute Maite, Bai, horixe, bai. Oso ongi ari zarete. 2, 6, 8, 10 erori dira. Epa! Bi geratzen zaizkizue. Ja, oso ondo Maitane. Ja, Mari Carmen. Epa! Ja, Maitane. Sake bali. Eta bukatu da, baina bakarra geratu zaietente. Txala handi bat. Zatozte nirekin lagunak. Zatozte. Berehala nator. Bale, gero arte. Bueno, lagunak, oso ondo haitu zeate. Ongi pasatu duzu? Bai. Bai, eta amak ondo pasaute du? Uste. Ima zer moduz aritu zara. Lasai? Bai, oso ondo. Bai, ezta, ongi. Eta zuek, Maitan eta Mari Carmen, gustora jardun zarete? Bai. Bai, amare bai? Baita ere. Hauek dena baietz esaten dute, bueno, nik utzi egingo diet gustora jardun diela esaten bauten hipozik. Bueno, baina behar dituguna gauza batzu dira. Lurrupinek ekarriko ditun sariak. Datazela, sari hoiek. Hemen da lurrupin. Kaixo, Ima. Apa. Oso ondo. Hau zuretzat. Bueno, mil esker, Ainoa, Ima, Mari Carmen eta Maitane. Nahi duzuten erarte zuei eskarrik asko, ongi animatu dituzu eta guazen lagunok, guazen. Gero arte. Beira, esan behar ditxue gauza bat, eta mesedez, sinistu behar diazue, Badakit ez dela sinisteko mokoa, baina sinistu behar diazue. Zer izuen? Martxelina ikusi dut. Pastelina? Pastelina, ez motel pastelina. Martxelina sorgina ikusi dudala. Merri, meserez, mundu guztiak zekik. Mundu guztiak zekik sorginak ez direla existitzen. Neronek ikusi dira, ba? Hemen ibiliduk, saltaka eolako ibilkera berezia. Eta bar ere, oso modu berezian iten zen. Baiet! Merri, eta deskuiduan, etzen ba, erraz baten gainean egan ibiliko, ez da? Eta Zugarramurdiko euskaraz ere etzuen egingo, ez da? Ez dut uste, Eta zapaburu eta igelak atzituen baiango. Zapabururik ez igelik, ez da porru saldarik ere. Eta etzian akelarre bat antolatuko ere. Ez da? Epaile jauna, jopela, segaldeketa, segaldeketa. Mirri, argi zegok, ez zuen sorgina. Benetan, arpaiodik, motel, arpaiodik. Ba, ni euk ikusi diat hemen bertan, Eta gainera, akelarrik etzera antolatuko, baina kantuan aritu duk. Haurtxo guztekin batera, Martxelina sorgina, sundurruz eta fina. Martxelina sorgina, sundurruz eta fina. Usten, abistea oso gogokoa mendik. Hori nik ere, bai? Entzun bestela. Akelarre! Ontzak egin oiu, akerra horren du. Apo bare, sato zuten, zagarroi bitotz basunde, arranosai, mirubele, sorgintzarrak ez logalde. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Arrokapean gambara, dilindan beltz gauenara, jargiaren dirdira, akerrak hartuka dira. Ontzak egin oiu, akerra
pasatorrak upa, okillo muskerra tok, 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 gerrenan ondun, sorginak zaldun, gerrenak hartxoak iztaklok. Ontzak egin oinu, akerra horrendu, armi armokak amarlo, aker zaharra goitikan, atxo sorginak milikan, gazurredan bikorrak jan. Ontzak egin oinu, akerra horrendu, sorgina puiez akerraken, ez dukak herrik landibarren, atxoak iez larrez larre, zugarra murdin akelarre! Ontzak egin oinu, akerra horrendu. Kaixo! Zer moduz? Kaixo, mamua. Kaixo. Ba, zuetzara hortik irten behar? Beldur naiz. Beldurti, katxotea. Aizu, Bilboko lagunak zure zain daude. Ui! Eta zenga jende etorri dira? Jende pilloa dago. Ui! Gaur egingo didate. Ez. Hemen ez dizu inork barrerik egingo. Ez da? Irten bingoz. Hemen lekua behar dugu. Ondo da, ganoa, Ikusten? Lasai, mamutxoa, justu irtentzaren momentuan jendea despistatuta zegoen. Ez da? Ez dakit, goazen gazteluko gatera etxa gustatzen publiko hau. Goazen gazteizera. Txon. Begira, saiatu berriro eta oraingoan denok erne egongo gara. Ez da? Ez dakit. Gatira, gazte aukera bat engango dizuet. Guazen. Kotxo, gerriro mamustela. Aha! Nor jendu pastena? Jo. Ikusten, gure mamutxoa oso sentibera da. Orduan, bera agertzean deno ikaratuko gara eta garrasi eta oiuka ingo dugu, bale? Ergi? Bai? Krez nago. Guazen, bai? 1, 2 eta 3. Berriz. Ze ondo, Ergi, ze ondo! Ze, orain konforme zaude gure publikoarekin. Gai. Gaztezkoak engaten dute, Ez. Ergi, oso kozen nago. Posten nago, zu. Pozik bazaude, ni ere bai. Jendea geldurtzea asko gustatzen zait. Badakitze zu mamu bat zara eta mamuek jendea beldurtzen dute. Ni naiz munduko fantasmarik terrorizikoena. Ez da, Ergi? Ergi? Nik ez dizut kompetentziarik egin nahi, baina... Baina zer? Beste batzuek egiten dizutelako. Ogoi? Begira, adibidez, sorginek, Basajaunek, edo Lamiek, edo Mateo Txistuk, baina, mamutxoa, dardarka beldurrezala, ez, hotxak nago. Jarri beroki bat. Ze, izararen gainean?
Ba, egia da. Agian beldurgarria egongo zinateke. Ei, mamua, baina nun sartu za? Hemen. Eta zer egiten duzu hor? Beldurra. Baina la beldurra. Atera. Ez. Atera. Ez. Atera. Bizkanaka, bizkanaka. Jundira? Bai, jundira, hemen ez dago inor. Benetan? Benetan. Alaga diozu? Jakina, hemen ez dago. Baina, Elgi gezurti! baina zergatik esaten duzu hori? Estan diruzarako, engen ez zegoela inork. Eta egia da, hemen bakarrik aurrak eta ni gaude. Ez da? Benetan? Bai. Eta zer da zarata hori? Zer zarata, nik ez dute zer entzun? Zuek zergat entzun duzue? Ikusten? Ba, nik ez dute zer entzun. Baina mamutxoa, badaki zer gertatzen ari den. Zorginak ez, zorginak ez. Ea, atera. Bizkanaka, begira. Begira, hemen aldamenean, gelatxo batean, perkutxo ikastaro bat ematen ari dira. Horregatik burrunka da. Ordun orain dinaiz, jaun eta jabe. Jakina zuzara hemengo jaun eta jabe. Ze ondo. Ai, Elgi. Zer? Ulerte egin behar didazu. Zer? Jendea geldurtzea asko gustatzen zait. Badakit. Oso zoriontxa egon naiz lehen jendea ikaratu denean. Bai, badakit. Oso zoriontxua. Badakit. Oso zoriontxua. Badakit. Oso. Zu zer nahi duzu, beste agerpen txiki bat egin? Gai, Elgi, gai. Asko disfrutatzen dut jendearen oiuekin. Ba, tira ba, ondo ba, animoa. Jolín, mamua. Sí, ordua? Iso. Pintxo? Nor da pintxo? Iso. Zuek badakizue, orain berriz agertzen denean, denok garrasiko dugu, Elgi! Ze? Krez nago. Guazen bai, 1, 2 eta 3. Berriz, tira ba. Oso ondo, mamutxo, oso ondo. Ai, Elgi, oso kozik nago. Posten nau. Guazen, aizue, hau ez da Gasteiz? Hau ez da Gasteiz. Nun gaude? Bilbon gaude, mamutxoa. Guazen. Guazen nora. Galdetzera. Galdetzera zer? Guggenheim dagoen tokira galdetzera. Guggenheim tokira? Gai, engen geratu nahi dek izitzea. Guazen. Ba, guazen. Nire eskantasna terrorifikoena. Bai, motel, bai. Guazen. Gerrena plan, olio sopa, kikili xala urru. Txirri harrapatuta zaude. Zuetako inor probatu nahi aldu nire salda magikoa? Bizkorra zarete. 8 zapaburu, 4 sugandila, 2 musker eta kanela. Txirri aztoratzeko formula itzela. Orain zuek isilik, Divertituko gara, baina zuek isilik, bai? Bromatxo bat egingo diogu txirriri. La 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 Barkatu, zure alda salda ederra hau?
Mirri eta txiribitonentzat da, baina zuretzako ere badute. Zu txirri izango zara, noski? Bai, noski, eta zu? Antzokiko garbitzailea. Garbitzailea? Orain arte ez zaitut ikusi. Zuek ikusi alduzu, Berria naiz, txirri. Eta berria naizenez, meriendatxo bat prestatu dut. Mirri eta txiribitonentzat. Salda bero-beroan ogizatea sartu eta aske geldituko dira. Aizu bai, oso usai ederra du. Nik oso gustora geldituko nintzateke katilukada bat hartuta. Ni ere oso gustora geratuko naiz. Martin Berasategi, sukaldari ospetsuak, nirekin ikasi zuen formula hau. Mil esker. Usain ederra, benetan, Nabaritzen da, goi mailako sukaldarien errezetakin egina dagoela. Baina, zuek dazatu nahi duzu, Txirri hori guzti hori zuretzat da, nire lagunentzat badut gehiago. Bai. Badakit, begira, lastima orain hartzea, afaltzeko garaian hartuko dut orain aldu arte. Beraz, gorde egingo dut afaltzeko, Ez da behar, Txirri, afaltzeko gehiago egingo dut. Zuk hartzazu hor barruan duzuna estorritik bera. Baina, lastima da orain hartzea, ez da, Tira, kasu egingo dizut, bai. Kasu egingo dizut, horren hartuko dut kantilukada bat, eta afaltzeko beste bat, Oso ondo, bai! Orain barra egingo dugu, Nahi duzu Txirri ikusi igela aurpegiarekin, Txirri! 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 Laino guztien azpitik, sasi guztien gainetik, treala la birulero, treala la birula. Txirri osagabe hori. Ze uste zenuen, martxenina sorgina niri ziria sartuko zen idala, ala? Txirri osagabe bat zara, erratzan gainean sorgina bakarrik ibil gaitezke. Hori bat zuretzat. Aizu, baina egia esan, martxarina sorgina, banuen zu ezagutzeko gogoa. Aspaldian entzun dut zure berri, eta gauza bat eskatu nahi nizun gainera. Bi hurrikeriaren bat egiteko baldin bada, ni beti prest? Bai, badakizu beti Mirri eta Txiribito nire adiskideak gara, baina beti ziria sartzen ari zaizkit. Eta nahi nuke, oraingo honetan nik Mirri eta Txiribitoni arpaiotzeko zerbait zuk niri ematea. Bai, horixe hortako badut zerbait aproposa. Hauxe. Usai ederra du, bai. Lasai, Txirri, hau ez dut zu astoratzeko prestatu. Ara, oso erresa da erabiltzen. Mirri eta Txiribiton etortzen direnean, zuk sudur inguruan bota, eta zuk nahi duzun guztia egingo dute. Zure menpe bihurtuko dira. Bai, ni ebena, oso usai ederra. Nire askazalekin eta txerri isatxakin egin dut. Zer irutzen daizu? Bai, esan nazkagarri xamarra. Baina Mirri eta Txiribitoni arpaiotzeko balio badu, 1000 esker Martxelina Sorgina. Ba, ondo pasa. Ilargiaren diztira. Agur, ondo pasa. Aizue, ez aldira atseginak Sorgina hauek, Bai! Aizue, mira, Mirri eta Txiribitonek egundoko beldurra die Sorginei. Baina nik bihotzez maite ditut, benetan. Ez aldira atseginak eta jatorrak, Nor da atsegin eta bizkorra? Lilibet da oso atsegina eta jatorra, hori da. Lilibet atsegina, jatorra, bizkorra,
Badakizue Lilibet norekin dagoen guztiz maite minduta? Mirrirekin! Zer da, hau? Kolonia berri bat, Mirri. Bai, Lilibet etortzekoa da, eta bera etortzekoa denez, niri usai honez inguratzea gustatzen zait, horregatik erosi dut. Enekien ezer Lilibet etortzekoa zenik? Oraintxe bertan jakin dut bazetorrela. Eta badakik, Lilibet datorrenean nola gustatzen zaidean niri dotore eta txukun egotea. Mirri, ondo horraztuan nago gainera, Ni betiko memel horpegia ikusten diat. Tira, begira Mirri, hau usainona emateko da, beraz nahi baduk, erabili. Ni banoa behar bezala atontzera, Gero arte, Mirri. Ez du behar, baina behar bada pixka bat botatzen badut, agian mirri berri bat izango naiz, Zer ez, Zue, nik badakit zuei betiko mirri gustatzen zaizuela, Baina agia Lilibeti gustatuko zaio modernidade pixka bat, Botako dute... Nazkagarria da, Txilibitoren oinetako usaienen iguala! Mirri, atzera! Mirri, aurrera! Galdi! Funtzionatu du! Zorginak benetan gauza ederra egin dit. Orain Mirri nire menpe dago, nik eskatzen ditudan guztiak egiten ditu. Txirri jauna, zer bat nahi aldu berorrek? Bai, ekarri ezadak freskagarri bat, Mirri. Aizue, hau ez da betiko Mirri, hau berria da. Hau betiko Mirri da. Besterik nahi? Bai, Mirri, ez zaiz izango kamarero, ez. Badakit, abere bihurtuko dugu, nahi duzue? Ea, ze abere, katua, xagua, hauntxa, txakurra, ze nahi duzue? Txakurra? Bai, Mirri, hemendik aurrera, zakurra izango aiz. Funtzionatu du! Hemen daukazue Euskal Herriko haurtxoek maite duten txakur berria. Pintxo... Mintxo! Ja, Mintxo, atezetan. Mintxo izango aiz, baina Mirriren nortasuna daukak orain dio, Tira. Badaki zer egin. Orain izango du honek eskarmentua. Mintxo, bire zezakur, bire zexura. Arrapatu. Mintxo, hemen dago ezurra. Orain ikusiko duzu. Mintxo, ator. Gozea handia daukak, ez da? Bai, hemen ezurra iretzat, baina ezurra handia denez, osk handia egin beharko duk. Eta gero 4 edo 5 hortzon datuko zaizkio. Ea, Mintxo, harrapatu! Bihar dentistaren gara joan beharko du! Tira, Mintxo, atorrona, Mintxo, ator. Ja, torri goixo, nik emango diateta gozokitxoa. Aixe, politia. Zein politia den gure Mirri honela goxo eta bare ikustea, ez da? Zein atsegina. Ara, ikurri bat izu dute. Esan duzue,
hankaldetan freskura sentitzen. Pero, freskura ez, epeltasuna esango nuke. Nazta aldea, lena! Txixe egindi! Mirri, ez zaiz ba ezakurra izango. Zer egingo nuke? Badakit. Txiribiton etortzen denerako, berak geldi egon dadin, txorimailoa izango aiz, Mirri. Hori da, txorimailoa. Eta txiribiton etortzen denean, geldi egongo da. Gauza bat, txiribiton iziria sartzen lagunduko dirazu ez, da? Baina, Mirrik txorimalo itxura ardezan, badakit. Jantzi egingo dugu nola baitea, jarriko dizkiogu betaurrekoak, eta kapela. Entzun, Mirri, txorimailoen egin beharra zer da? Txoriak usatzea, txoriak izutzea. Konfrome? Txio. Asondo! Txio. Honela txiribiton etortzen denean. Baina, txiribiton aurki hemen izango da. Deituko aldugu lehenago etor dadin. Ea ba! Txiribiton! Hori da. Txiribiton! Primera. Kaixo, txiribiton. Usaina, bai, esango diat. Begira, Lilibet etortzekoa da, eta Mirrik kolonia bat erosi du, usainona izateko eta kiratsa utzi du, baina lasai. Nik badut kolonia bat, usain zikin hori erabat desagertu erazten duena. Hartu nahi alduk? Zer? Hau eskultura bat da, bai, Lilibeti opari egiteko eskultura bat. Hori da. Bai, kontuz, eskultura berezia da, bai, hitz egiten duen eskultura, bai, hori da. Txiribiton, ezin da ukitu, ez, oso delikatua da, portzelanazkoa da, hori da. Txio. Hau isiri, kontxo. Txiribiton, begira, hemen duk kolonia, eta, bai, igurtzi, bai, behar duen guztia. Bai, nik eman dut, ez da, nik goiti bera, betu. Hago isilik, Mirri. Txio. Funtzionatu du! Txiribiton. Badakit, futbolaria izango aiz. Tira, aizue, txiribitonek eman dio kolonia bere gorputzari, ez da? Mirriekin funtzionatu du. Nik ikusi izan ditudan futbolari guztiak, denak ibili izan dira, baloiaren atzetik korrika eta... Ulertzen dut. Berak onartzen ditu nire aginduak, baina berandu. Hori da. Badakit. Txiribiton, ez aiz futbolaria izango. Egazti bat izango aiz. Eten honela, txorimaloak ikusiko duzuen hurbiltzen denean, zartakoak emango dizkio. Txiribiton, arranoa izango aiz. Primera. Ez dut ulertzen, baina haze arrano koldarra, txorimalo batek beldur ematen dio? Tira, Txiribiton, arrano izenez, txorimaloaren gana etorri behar duk, i arlarnoa izan behar duk, ulertzen? Txio. Tira, ez aiz arranoa izango. Egi esan nekatua neok. Nire morroia izango aiz, Txiribiton, nire morroia. Eta, orain, loale pixka bat duganez, siesta txiki bat egingo dut, 10 minututakoa, ekarri da eserleku bat, meserez.
funtzionatzen du primeran. Mila esker, Txiribiton, orain 10 minutu pasa ondoren, esnatu eta merienda goxo bat ekarri metzerez, 10 minutu, Txiribiton. Txio. Lasai, Txiribiton, Martxelina Sorgina naiz zuen laguna. Eta txirriri, ziria sartzeko laguntzera etorri naiz. Zeskatu dizue txirri nagusiak merienda? Banik ekarriko dut merienda. Hori da, Mirrik ere eskubidea du, ziria ikusteko eta ondo pasatzeko, bai? Ea, igurtzi zazu koloniarekin. Bai, igurtzi koloniarekin ni meriendaren bila noa, bai? Txio. Non da txirrina eskante hori? Hemen duzue txirriren merienda. Kaixo, Mirri, zer moduz txoritxoak uxatzen? Txirri, zure meriendaren ordua iritsi da jaun altxua. Txiribiton merienda. Txio. Ze txori politia. Eskerrik asko, Sorgina. Merienda! Nire sorginkeria? Bukaera batez ere, bukaera. Bukaera da, baina gaurkoz bakarrik. Martxelina Sorgina beste batean ere etorriko da? Aixo, Martxelina, eta nola egin behar dugu betiko txirri aspergarria eta kanpola rosa izateko gure artean? Oso erraza da, koloniarekin igurtzi eta listo. Ni banoa. Agur! Martxelina Sorgina, sudor luze eta fina. Merezi aldu, zakiate, Txiribiton, tira. Zozo kompletua duk, baina azken batean gure dizkidea da, ezta? Bota jo kolonian askarri hori. Ikusi duzu, Lurrupin? Nire, Txiribiton! Kaixo! Sorgin bihurriak gure lagunak guztiz erotu ditu zeiru itzen. Da. Bihurrikeria gustatu zaizkitzu, Barkatu iziar, baina Sorgina ez da bihurria, Piskatxo bat maltzurra da. Nik ederki pasatu dut Martxelinaren adar jotze eta xelebrekeriekin. Zuek ere bai? Nik esan ederki, baina eskerrak Sorgina bereko basulora itzuli den. Tira, zer modu, zirukote? Sorginduta. Ranopola, hauek ere sorginkeriatan hasi behar aldira. Lasai, Lurrupin, gaurkoz nahikoa izan dugu eta. Pozten naiz, izan ere Elbiren rulota hartu eta alde egin behar dugu datorren astera arte hemen izango gara Bilbon. Bitartean txintxoak izan eta ongi pasatu. Dena den gauzatxo bat. Ontza baten kantua entzuten baduzue, erne ibili, Martxelina Sorgina inguruan izan liteketa. Aio! Altzaporru da gure oiua, Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru da
txapelduna. Altzaporru da gure oiua, Altzaporru da dantzalakuna. altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna.